aste nagusia bakarra dago. Bueno, aurten leku berri bat daukagu eta hortaz improvisazio asko egin behar izan dugu eta purtxo bet motel gabiltza, baina zapatuan hor egon gora, dana prest. Gara izi, elduko sari de... Bai, bai, duda barik. Mari, Mari jaia dato. Bueno, saiena beti da kuadratzea gauzak egiten dakiena eta kuadrilla momentu berean egotea behar diren tresnekin. Dana batzen danean da konstelazioak alineatzen diren bezala. Orduan dana doa ondo, baina ez da beti gertatzen. Bueno, orain gaude muntaiaren bolondresak, ze lanak banatzen dira, eta orduan bueno, batzuek gehiago, beste batzuk gitxiago, baina 15-20 inguru ibiltzen gara honetan. Bai, ostegunean hasi ginen karparekin, eta pasaren ostegunean esan nahi dut, gutxi gora bera, 10 eguneko muntaia da. Bueno, bereizgarria eta oso da gure iturria. Aurten iturria dekogu, Areatzako iturria bi aingeruzo dekona, ze beste bat dago Hirukoa, baina estalita dago beste konpartza batean. Eta, bueno, guk ikusi genuen, bai neurriekin eta bai dekon nortasunagatik, hori izan behar zala apur bete dekorazioaren zentroa, eta bueno, gero bere argiak eta izango ditu, eta orduan, ba, bueno, bere zitazun hori deko, iturriaren. Bueno, hemen 29 konpartza gaude Bilboko konpartzen federazioan, bakoitzak bere zitazuna deko, gero hiru gara euskaldun konpartzak, eta bueno, alde batetik hori euskeraz bizitzeko aukera emoten duela aste nagusian, eta gero gure kasuan berriaren eta euskal komunikabideen aldeko konpartza gara, eta ba bueno, adibidez hemen egunero gozaldu pintxoa berria irakurtzen eta horrelako aukerak daude. Bueno, egitaragoan ohorea handia izaten dugu guk, ba, Mari Jaia balkoian agertzen den lehenengo momentutik ja jaisten danean lurrera. Ba, gure konpartza izaten da txosna eguneak irekitzen dituena. Hortaz, ohore hori dekogu, Mari Jaia alde batetik bestera eroatearena. Eta bestelako ekimenetan, ba, mus txapelketa izaten da hemen arrastian eta jende gehien biltzen duena, bertxotriki kalejira antolatzen dugu jaupitu jau konpartzarekin batera, eta ohiko gabeko kontzertu ez aparte, ba, bertso bazkaria ere badago azte azkenean.